Buenaritz. Ez emozionatu? Barkatu. Buenaritz. Buenaritz. Venga, Buenaritz. Ez emozionatu? Kaixo, kuadrilla! Kaixo! Iaia, bota dut errintzi bat, Hane, zuen gustatzen zaizkizu pinguinoak? Bueno, bai. Baina gehiago gustatzen zait nahi gure reportaria. Sartua, minutu bat gomendio bat. Challenge. Kimetz Kalaskerra. Eta gonbidatua. Dator? Zamudiadi! Ze ondo, pinguinoen eguna da. Eta ospatu egin behar dugu. Aritz, baina, noiz te gustatzen zaizkizu horren beste pinguinoak? Gaurti, ze ezin dute egan egin. Osa, zuk imaginatu, zaudela hegaztien kolektiboan, eta hegazti guztiak dira gai egan egiteko, baina zu ez. Bueno, baina pinguinoen hegalak prestatuta daude, uretan ibiltzeko, igeri primeran egiten dute, adibidez. Eta beste hegazti gainera ez dakite, Hori da. ugerre egiten. Usoek adibidez, egan bai, baina listo, ez dute beste zer egiten. Gu gizakiak gara. Gara. Zuk gitarra jotzen duzu eta nik ez. Baina zu gitarra jotzen ikasi dezakezu, pinguino batek ezin du ikasi egan egiten, ane? Bakoitza bere ezaugarriak ditu, batzuk ezaugarri batzuk beste batzuk, baina garatuago ditugu, adibidez gu, sortzaileagoak gara. Bai, bakoitza. Bai, eta askotan egiten duguna gutxietxi. Gure abileziak eta begiratu asko ez ditugunetan, ez da? Bakoitza bere gauza, bere berezitasunak ditugu. Arrazoi duzu, azkenean pinguinoak hasiko dira bihurtzen zure referentere, bai, dira bai. Begira, nire referentea, nahi gure reportaria da hori bai. Bakizun nahi gaur etorri dela bustitzeko prest. Bai. Baina ez da espreski urez bustitzeko, Ikusi nahi duzu? Bai, ez dut ulertu, beraz, ikusiko dugu eta agian ulertuko du. Ego krokis bat. Kaixo, bikote! Nire aldamenean dudan honek ez daki oso ondo zertara etorri den oraindik. Kaixo, Ainhoa, ongi etorri Kalaskara. Beldurrarekin atorre. Zita bat prestatu dizugu. Zita bat? Guk galdera batzuk ekiko ditugu, eta ez badituzu erantzun nahi, hemen aurrean bolonen azpian dagoen jakia probatu beharko dugu. Baina. Ainhoa, laster telesai berri batekin ikusiko zaitu. Bertan, Itziar Atienza aktorearekin egiten duzu lan. Aukeratu, Itziar Atienzarekin berriro lanik ez egin, edo plater horren azpian dagoena jan. Platerra. Sarri haukazu. Bai. Nik Itziar Atienzakin berriro be, bierren diot. Itziar Atienzaren gati. Baina txikia hartu. Itziar hauzugatik, Nola ditzen dira bestearen gurasoak. No! Zaranduko izena zure amak? Carnoso! Ainhoa. Jamen dio Itxaron, itxaron, elkarrekin. Bat, bita iru. Natura saporia. Ainhoa, aukeratu bat. Inoiz gehiago eza bestea, edo ez antxestea. Zer jendeak agian ez daki, zuk asko abesten dezula eta oso ondo. Yes, I've been broken hearted. Since that day we parted. Ez que antestiek nik uste geixa motostala bestiek baino. Naiztea besterakuen, aske sentidu, kontatu zuen musu txarrenaren historioa. Ez que nik igual bi. Ze historiala ez? Ez, txarrena. Robirakin, Ander Robirakin eboneman lehenengoe. Robirak ez du gaizki musikatzen, ez? Honi guai. Zera drakitzu. Bueno, maitasun bikoterik sortu da irabazi arteren grabaketetan. Ni? Ez. Guk ezin dugu hitz egin beste kontuetatik, orduan hau. Bueno. Beste zita bat egongo dela uste duzu? Noski bai ez. Eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi zan, eta musu pila. Aio! Aia, mane! Nik hauek bien maitasun historio hau ikusi nahi dut nola bukatzen den, Oso fuertea, Oso fuertea, bakizu zer den fuerteago oraindik? Zer? Pinguinoa direla erromantiko hutzak. Bai, oso fuertea dena da, zelako errez obsesionatzen zaren, edo zerekin? Serioa da, bakizu pinguino batek zer egiten duen maite mintzen denean. Zer? Hondartza guztia zeharkatzen du, harri ederrenaren bila, maite mindu den pinguino horri emateko. Begira, nik harri ederrena aurkituko banu, niretzak geratuko nire. Eta gainera, pinguino horrek harri eder hori ekartzen dionean beste pinguinoari, beste pinguinoak onartu ala ez du onartzen, eta biak konforme daude horrekin. Bai. Osa, onartzen badute konforme, eta ez daute onartzen ere konforme. Hori bai dela fantasia, Ez ezkoa esan eta lehenengoan bakean ustea. A ber, ez badun nahi zure harria,
Ez da, eta punto, agur, ja, txau. Ekarriko dizut megafono bat ozenago esateko, Bai, ze argiago mesedez. ezin da esan. Ez emozionatu, pinguinoren baten amabitzi da eta bitzi bilakatu gaitezke. Nik ez dut pentsatu beharrean, Serio, bazabiltza, oraintxe berda, hartuko muy korra. Bueno, baina lehenago, paso emango diogu gaurko gomendioari. Egia da, zegaur dator Andoni ibili munduan errezeta oso goxo batekin, oso goxo batekin. Bai. Aurrera, minutu bat, gomendio bat. Kaixo bikote, hemen naiz bueltan, eta esan beharra daukat, neri bepinguinoak asko gustatzen jatela. Normalian, animali honek talde handixetan eta hotzetzen daben lekuetan ikustera ohituta gare. Horregatik gaur, udaberri eta udaparterako oso proposadan errezeta fresko batekin nator. Familia guztien dako etxean indako frutasko polo hotzak prestauko ditu. Azteko, aukeratu, zuei gehien gustatzen gatzuen frutia. Nik, bi naranja, mango bat eta marrubixak erabiliko ditu. Guzti honekin, bi motatako poluak eingo ditugu. Lehenengoa, zukuakin eingo dugu. Horretarako, naranja zukua prestau eta mango batekin ondo nahastuko dugu. Bestalde, polo kremosuak eingo ditugu. Horretarako, marrubixak erabiliko ditugu. Esti, koiarakada bat eta kefir edo jogur natural bat gehituko dotzau. Eta batidorian laguntziakin ondo nahastuko dugu. Bukatzeko, bina asketekin poluak itxeko moldiak beteko ditugu. Olako moldiak ez baldin bauzkazue lasai egon, jogurpotiak edo bestelakoak erabilian dituzue. Errezetia oso erreza da, familiakoekin, lagunekin edo zeinekin prestabaldozue, eta bero itxen daben egunetarako primeran etorriko jatzen. Gainera, familia guztiak frutia jateko aitzaki ezin hobia izango da. Supergoxoa geratu dira freskoak eta gainera etxean inda. Anepe Aritz, disfruta udaberrixaz eta badakizue urrengoan izozkixak nere kontu. Urrengora arte! Aritz, pinguino baten amabitzi eta itabitzi bilakatzeko bi aukera ekarri ditut. Vale. Lehena, Itxaro. Lau urte ditu, eta Adelia pinguinoa da. Iztuna eta pizka bat astuna. Zun bezala, Aritz, igual astuna? matxe egingo duzu. Egan egiten dakiela uste du, eta egunero beste pinguinoen aurrean egan egiteko saiakerak egiten ditu. Ez da polita? Bai, esan Ez bai. da polita, egan egiten dakiela uste du? Graziana! Ez que ja izenarekin. Izen horrekin, ja, a ber. 9 urteko pinguino erreala. Pinguino koloniak taldeka antolatu eta bere kopetako hile koloretsuekin norabidea markatzen du. Nola? Orainara. Aritz, miopea da. Ya está. Nik ez daukat argi, zer egingo dugu? Oraingo zagien txalentza ikusiko dugu, eta bitartean erabakiko dugu edo... Challengea esan behar dut errezago egin zaidala aukeraketa baino. Ba, ikusiko dugu. Kaixo kuadrilla, gaitasun asko ditugu da, baina nik zerrenda batean gaitasuna jartzen badizkizu, zein jarriko zenukete lehenengo postuan eta zein azkenengo postuan, Nik argi daukan, xista botako dut, bale? Baina zuena zein da, orain ikusiko gu. Eguzkipean gaude, nortzukin nago. Leire, Lorea, eta June. Miren, Da? Maren. Hemen gurekin, Ander Lakaxe! Ander. Oso ondo, ez dakit zertan nago, baina... Bueno, jolastera etorri gara. Jolastera! Zein jarriko zenukete lehenengo eta zein azkenengo. Betirako bizi, Betirako bizi. Hemos. Bizitza bizi. Azken egun izango badiz. Hori. betirako biziko zinateke, te? Jo soluzia. Bizitza bat da eta... Iteak daude. Limita daude. Azkena. Egan egin. Ena batentzia ditzen. Autobus hartu ordezonea egan tortzea. Egan egin, bai, noski, egan egin. Gaina, egan itein badezu ez dezu gota pagatu behar. Egan egin lehenengoa orduan, ez da? Top. Liberean toki askotan egotia. Bigarrena. Bigarren hori da, duplikatzea. Estresante, pixka. Bai. Baita ez, bai egiteko gauza gehiago, baina aldi beren ez gauza gutxiago egiteko, no? Animalekin hitz egin. Ze animalekin hitz egingo zenukete? Oltximu batekin. Tximu batekin onde ongo litzateke, Oioekin. Oioekin zergaitik? Kuriosak direlako, no? Boa, inurriekin. Nere dordokarekin. Nola ditzen da? Dordi. Puntak lehen begiratuan ikasi. Nik hau egiten dut ja. Orduan zuak azterketan nahiko errez. Bat indautu entxortan, eta oso ondo atrazte. Badale. Denen gustukoa izan. Hori ja bazara. Denen gustukoa izan azkena, ez da etorri mundu ontara denen gustukoa izateko, ez da? Gustora zaudete? Bai, ez? Horrela ondo bai. Ba, eskerrik asko neskak, nigaz jolaztea gaitik. Agur, agur. Hane, gure gaurko gonbidatuak egan egiten ez badaki ere, haze gonbidatua den. Bai. Ondo antzesten du, ondo dantzatzen du. Onda bestuko du? Ziur baietz ondo abesten duela ere. Haze gonbidatu garkoa, Erabako dizut nik, horrela. Eramango nazuzu?
ongi etorria emango diogu gure gaurko gonbidatuari, Sambu Diabi, zer moduz? Arratsaldean ondo. Pozik hemen egotea Banekan pixkat intriga pixkat, ez honetarako. Eta batez zuekin da. Egoteko, oso ondo. Bueno, Sambu aktorea da, eta ikusi dugu primeranen itxaso telesailean, orain topera zabiltzare bai, minan antzeslanarekin, eta gaur bertan adi estreinua dugula, Faisaien Irlan filma, ateratzen da, eta zu protagonista zara. Gaur. Zorionak, Sambu, bide batez? Eskerrik asko. Egia esan, ni oso pasino, bai, gizten aukera eman diate, Faisaien Irlan adidez protagonista izateko, minanen ere, Ibrahima Balden pertsonaia gorpuzteko, eta egia esan, gizten bidea izaten nahi da. Zuretzat nola izan da errealitate hauetan sartzea, murgiltzea? Bakizten opari esan da, ez, azkenen histori beltzak dira. Nik ikusten nuen telesai bat, El Príncipe Bel-Air, eta hor ezagutu nuen, ustet ezagutu nuen lehenengo aktore beltz bat, protagonista zena ez, Will Smith. Eta nik ustet izan zen nire referentitako bat, lehenengoa, eta hortik horre izan zen nik Will Smith dat izan ez. Ta nola sartu zinen, aktore izatera? Lehenengo aldiz zinun guazenen dantzari bezala, eta, hor ikusi nuen jalen aldiz kamara mundua ez. Eta batxierga bukatu nunean, sartu nintzen taberna batelanea, eta lortutako diru hori danakin, matrikula pagatu nuen eta eskolan donostin. Eta egia esan lehenengo urtea eskutuan egin nuen. Gurasoek jakin gabe. Bai, hori da. Eta, bigarren urte hortan, esan nion, aktoren nahi izan. Eta ondo hartu zuten? Eta beraien reakzioa? Ez. Nire gurasoei batezen ere aitari grazia egitzionin. Baina gero nahi, ezetz horrek pixkat indarrak eman zizkin, ez? Eta orain, lanean zaudela, eta gauza asko dituzula, eta exito dugula hemen. Oen pozik dago, maitzak ikusten nahi dira. Balio duzula, eta balio naizela, lanan ari naizela, bizitatzeko. Karo, hori da, oso arro egia sana. Eta lehen, Príncipe de Bel-Air aipatu duzu, Will Smith, zuretzat garrantzitsua izan da pertsona beltz bat ikustea pantailetan, protagonista bezala? Egia esan, nik bestela, enoen ezagutzen inorra mendikan, ez? Ez Espainiar estatuan, ez Euskal Herria nola aktore beltzikan. Eta zuk nola ikusten zu, agian zu izan zintezke hor bertan eredu, agian da ikriston hitz potoloa, ez da? Eta... Nik nahiko nuke izan, ez dakit. Eta orain kalera joango gara, ze kaleko jendak galdera bat dauka zuretzat. Entzungo dugu. Estiloak injaztezu, moda munduan interesik baldezu? Ikusten dugu, badagoela pentsatu. Nola bai, zure erropa jantzteko Ez da, Mario Zabaleta edozen gauza. Eta ez da, nondi dator zure inspirazioa? Inspirazioa baino, ez dakit, nekei bultzatzen dit, ezberdina izatea markatzia, ez? Ez dakit, adiaz, nizu Miami naiz, eta herri txiki baten ez, adiaz gazte asko nahiko berdin jazten dira, ez? Eta horren nahi, desberdin izate hori ere pixkat, ez? Pixkat espezial sentitzea eramateizu, ez? Kalean iritziak galdetu ditugu gaur, ze trebetasunekin jaiotzea gustatuko litzaidek. Bai, guaz. Niri gustatuko litzaidake abestia konposatzea, eta baitare abestea oso gaizki abesten dudalako. Niri gustatuko litzaidake abestea hotxa pixkat txarra dakat, eta dantzan moldatzen naiz, baina, bueno. Niri gustatuko litzaidak denbora gelditzeko trebetasunakin jaio. Niri gustauko zazten teletransportatzea. Flexibilitate pizka gehiago izateaz, ni zuaitz bat naz, horrela jaio naiz eta uste dut horrela iko naizela. Nik esango nuke ez dakit, pizka realistak izan da, nik esango nintzen lotxagabia. Ez, baina gero esan nahi ez, igual, pentsatzen dutenak esatia edo nire emozioak, eta ez, igual, gauza batzuk ez ditut ondo aprobetxatu lotxagatik. Sorpresa, Sambu, orain zure herrikide bat dator, zuk ez egin barrenean, Zure herrikide bat dator, jolasa egitera. Kriston jolasa, Kriston jolasa. Prest daude? Bai. Sardadilla, Kimetz. Aixo nire kalasker maite, Sambu! Oso ondo, zure azkenengo lanak jarraitzen aritu naiz, eta ez dakitu hartu zaren, baina errepikatzen den elementu bat dago guztietan. Ura! Beraz, datorren jolaseko protagonista, ura izango da. Mai baten gainean edalontziak izango dituzue urez beteak, eta nik pelotatxo bana jarriko dizuet hasieran, eta putz eginez, ibilbide osoa egin beharko duzue, utxik dagoen edalontzira iritsi arte. Vale. Gehien sartzen dituenak, irabazi egingo du. Prest da bete? Oso prest. Zu? Bai. Oso ondo, etxean ere prest balin badaude, guazen jolasari. Bueno, bikote, ikusten duzue, ibilbidea nahiko luzea da, zer moduz? Jausten bazaigu hemen, berriro hasiatik. Hasieratik hasi behar duzu, hori data. 3, 2, 1, guazen!
Bueno, Sambu topera hasi da, lehenengoa da, baina nahiko parekatuta daude. Aizbe, urrasko botatzen ari zarete eta urrasko bota ezkero. Bueno, Sambu lehenengo pelotatxoa sartu du, eta Sambu aurretik doa. Bai, eta hori nora jota Sambu aurretik doa. Toma! Sambu. Niurritxoak. Bai, horrek ez du balio. Bueno, denbora bukatzen ari da eta empate zoazte oraindik inundatu egingo du Kalaska platoa. Aritz oso ondo azkina jota zaio, kanpora! Geroz eta ur gutxiago daukazue eta orduan eta zailagoa izango da pelotak aurrera egitea. Emozionatu egiten zarete eta erori egiten da kanpora. Oso ondo, Samuri bat falta zaio. Eta, momentu, ona, Sambu, ona! Beti! Bueno, zure kontra galdu badut, Hau jolasa da, Bueno, bikote, Anepe ikusi duzu. Bai. Nik espero dut Zumaiagatik ondo jokatuko duzula berez ere, bai? Aupa Elorio. Hori 3, 2, 1, guazen! Hortxe doa, Anepe aurreratu da, baina nahiko parekatuta doaz, Samuk salto handi bat egin du, baina hortxe jarraitzen dute, aurrera, pixkaraka, Aneperi erori egin zaio. Ai! Eta Samuk lehenengoa sartzera doa, ea sartzen den, eta barrura sartu da. Anepe, mugitu egin beharko zara, bestela oraingoan ere Samuk irabaziko dut. Hortxe dijo, Anepe bere, ai, kanpora berriz ere. Bueno, Samuk bigarrena sartzera doa ja, hortxe da bilbukaeran eta... barrura beste bat, ona. Eta zuk, Anepe, nire animo guztiak bidatzen izkizut gora, Elorrio. Aupa Elorrio. Hirugarrena, Sambu sartuko du, Zumaiako kolorearekin gainera, eta barrura hirugarrena ere, laugarrena hortxe da, eta Anepek lehenengoarekin jarraitzen du, baina lortuko du, eta... kanpora joan da, azkenengo momentua. Venga, Anepe, hortxe. Eta denbora amaitu da bikote. Bueno, a ver, ikus ezagun. Bueno, Sambuk iruta, Anepek bi. Bueno, nahiko ondo jokatu duzu, oraingo honetan ere Sambuk irabazi du, aupa Zumaia. Oso ondo jokatu duzu, baizuk, bai Aritzek eta baita Sambuk ere, beraz, zorionak denoi, eta urrengo astera arte. Eskerriko. Iritsi gara, saioaren amaierara. Pena handiz, baina nola egon zara Sambu. Oso ondo. Ondo, gustora. Izte ondo pasadet. Eta jarraitu zaretan, Sambu, baita Aritz, Anepe, Kalaska, Makusi, dena. Eta datorren astean ikusten gara Kalaska gehiagorekin non? Hemen. Hemen txebertan Kalaskan. Aio! Agur.